Jo Munduate dut izena eta beti mugimenduan lan egin izan dut. Zan nahi dut horrekin beti mugimendua esanguratsua izan zitekeen estrategietan, azalaretan edo eta egoeratan lan egin dut. Hasieratik ia Blanca Carboarekin elkarlanean ibili gara beti. Hori esan da, ba, nire lana batzutan bideoak izan daitezke, beste batzutan akzioak, orokorrean akzioak dira, edo eta mugimenduan ardatza bezala duten geiketa bat, edo. Horta zabiatuta, orokorrean inoiz ez dut zan nire gorputzarekin espazioan lan egin. Eta bereziki hemen, Paxton erakusketaren barrenean, Goldberg versiones, Orwell versions, aurkeztu behar dut. Lizanen zurekin improvisaketa batean, ba, hori esan zian begiak itxi, jon eta guazen. Orduan, ba, ba, berak zakin nondik eman ninduen. Eh? Baina hor ikusi nuen, ba, zerbait bat zegoela hor, ba, ulertua ez dudana edo agian praktikan jarri nahi nuena. Eta hortik abiatuta holako desira bat eduki nuen eta esan nuen ba Goldberrak dantzatu nahi ditu. Erdian izorratu nintzen eta orduan hor denbora askotan egon nintzen ezer egin gabe, baina bai ba pixka bat estrategian eta proiektua nola garatzeko edo ze struktura izan zitekeen pentsatzen. Eta bueno, joan den maiatzean aurkeztu nuen Goldberg versions hau, eta aldi berean ja justo Kultur Jestek Lisboan gaur egun hemen dagoen erakusketa erakusten ari zen. Eta Goldberg version barrenean egiten dudana zera da, gehien bat hiru artxibotan ardaztu dut ikerketa, lehena baken partitura, 1789 uste dela, bigarrena Glenn Goulden interpretazioa pianoaz, Glenn Gouldek bi grabaketa ospetsu dauzka, bata 1945koa eta bestea 1981koa. Eta, bueno, berak momentu hartan Goldberren bigarren grabaketa egin zuen, estudio batean, eta aldi berean filma bat egin zuen, bai? Orduan, bigarren artxiboa filma hau da, non bera ikusten zaio bere pianoarekin, bere bizkarrezurra hola duela, eta hor jotzen, eta azkeneko artxiboa zera izan da Paxtonen Goldberg Variation. Eta aldi berean Paxton 1982an, bost urte zera malaia Goldberrak dantzatzen, bueno, dantzatzen berez berak improvisatzen ditu, beti improvisazioa egin du eta ba, aurkezpenean, artxiboan aurkezpenean esaten du, ja, erdi zoratua zegoela, zenen eta musika hori benetan bere gorputzan sartuta zuen, eta pixka bat ikusten zuela, ba, proiektua amaitzeko denbora zela. Eta horretarako, grabaketa batzuk egin zituen Amsterdamen, hango eliz batean, eta aste batean zehar egon zen Walter Berdinekin grabaketa horiek egiten eta bukatzen. Eta horiek dira hiru artxiboak. Neri gertatu zitzaidana, naiz eta mugimendu ezik eta eduki zen, ba, bueno, ba, bai hortan ibili nintzala urte askotan, eta orain dela 20 urte egiten ez nuela, ni bera mugitzen ikusten nuen, eta bueno, bera zola garri mugitzen da, baina ba, zeuden gauz batzuk ulertzen ez nituenak. Esan ezagiko bere logika ulertzen ez nuela. Goldberg versions, estruktura eta ideia Blanca Carborekin landu izan dut, eta gero mugimendu aldea Ana Buitragorekin. Erakusten dudana, ikasten dudan araberan erakusten dut. Beste tipo baten pentsamendua esan daiteke nire gorputzatik pasatzen dela momenturo. Eta hori da baitare abentura hori, ez? Ba bueno, beste logika batekin aurrerantz egitea edo eta beste adimen bat eukitzea ba, gauzatu behar dena edo gauzatu behar ez dena, eman behar dena, eman dadin. Eta hori da hemen ingo duguna.